Bestetik etorri gara den azkara, asto ikusi dutela mendian honezkero, zure zalderetan lokatzen onduko olentzero, olentzero, zerreran dutu ezkero, olentzero, ikusi nahi zaitut gero, zorrotan angoitik datorrengo natorri, beste norrezan gure maritu mingi, ilusioz betetan agur esan eskuekin, aizortea gure ospatzea elkarrekin, olentzero, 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 sudurgari buxu bero, sudurgari buxu bero. Galtzagorriak esnatu! Bueno, esan die gehiegi ez lurtatzeko. Nik esan nahi nuke gauz bakarra gurasoei esan nahi nizueke. Gau horrek iritsi dian,
Eta pixka, inbier dugu urteko ritmoa mantxotu. Eta umiei eman bere denboa eta umiei gozatu. Pentsa hori umiei gozatzeko dira, biztago egun berezitia. Ez dut esan nahi, helduke disfrutatzeztu irikan, baina bakizu egon gogurasua nola dituzate. Goizia zazpikako umiei guztetia zuen, geho bazkatzen, geho ingresan, geho natazioan, eta gabeko zortzik arte ez duzekak egiten. Orduan, Gabon adiala eta aprobetxatuz, gurasoak ginean, zarrak ginean, anaiak ginean, behin guztu ginean, baina batez ere, zuen umie gozatu itezen, umie raskatzen, umie gozatu, eta eman moizureka, eta erreal otxo ematen, hartuko gure, bato bideo, hoiz esan inoke, gehi berriko ez ezatea, ez ezatea, zu ezan marien dira. Hori da, arrazoia du, horretzero. Badakizue, hainatza maitazoi, eta banon artean lagundu. Eta bakizue, ondo portatu, eta una gero ditu nazatatu. Zeo, erreal oso mater iguala, baina aurretik esan detenak gogoan hartu. Erreal gogoan hartu azkenean. Elkarrek ginean da, asko maiteko elkarre, eta musu emateko beterik ez eurik elkarre. Ondo pasara gora.